Ez zer hori, Kaixo, txaldeon. Kofe, hau badijua, bekabela ba. Galderatxo bat. Bueno, quizás semea do... A ver, euskaraz ez dakierek? Horrek ez daki. Ez dakizu bai. Jo, zu primeran. Ni zer. A ver, zemat ordu dara mazkizu gaur hemen lanian? Asko. Bai. Eta salta direnak ere asko, seguro eski. Bai, astean zer bai asko. Ba, nahiz dut tartetxo bat hartu, eta nire kendiro irabazi. Ui, madre. Erran naguseri, galde duzu ebe. Ingo duzu ba, mese etxori. Bai, ez? Bai, Venga, 8 minuto barro da bentzizanak gara berrize, vale? Venga. No te he entendido nada. Orduan, bor bai etziaz. Esto importa, bai, azte geurina eta... Ze, hau barrezka, ikusiko etortzen denean 200 eurokin. Orduan, aberrian noritun duen barre. Bueno, izena? Maite. Maite. Julian, lanian, oain arte bintzat. Bai. Eta niri esker atxeden txiki bat. Vale. Ondo pasako duzu, diru pixarro irabaziko duzu, eta burua despejatu nolabait esateko. Ados, dinamika, galderak, erantzunak, bakarrik, edo mira, hemen badago jendia, nahi duzuen egin, baina alik eta azkarren. Ados? Vale. Ega, azteko erras bat. Denbora, zein da Londresetik igarrotzen den Ibai Nagusia, Londrestik. Ibai Nagusia, pues venga, galdetu. Tita, venga, azkar. De Londres, el río de Londres. Joder, puta idea. Bai. Zeunek galdetu bartzu, Zeunek galdetu, bai. Tamesis. A ver. Nola? Tamesis. Tamesis ibaia, denbora. Bira, 23 segundu, agortuta, galdera egina eta erantzuna bai. Londresetik pasatzen den Ibai Nagusia da. Tamesis. Ba, zuzen, oso ondo. Mira, 20 euro. 20 euro. Ikuste zein erras? Oso ondo. Jarra dezagun. Bueno, 20 euro, Tamesis esker, jarra dezagun. Denbora, zein animaleren izena hartzen du Lekeitioko jaietako egunik ezagunenak. Lekeitioko jaietako egunik ezagunenak... Antzarreguna. Antzarreguna. Antzarreguna, denbora. 35 segundu. Bueno, orduan, Lekeitioko jaiak badagun oso famatua, oso politia dena, eta zure launi esker, bere iritziz, Antzarreguna da. Eta zuzena oso ondo, bertxegoi euro. Bai, Antzarreguna, bertxegoi euro. Nora da haueki pasatzen, zu edo ura? Ura de ondo pasatzen. Bueno, gerorako presta bordun tatorri, Gero zu hemen. Nolak ez ez? Ze, hortikan bai, bine hemen egoteko ez da... Bueno, ez du balorerik edo. Bueno. 35 segundo, besteik ez. 40 euro patrikan. Eta 40 euro taberna irabazteko ordu batzu sartu behar dia. Bai, asko. Eraz, lasaitu, ikusten ditut, nahiko tensa bat, lasai emakumia. Lasai, ados? Bea, jarri dezagun. Denbora, zein da giza gorputzeko arteriarik nagusiena? Arteriarik nagusiena, gure gorputzean, zein da? Arteriarik. Arteriarik garrantzitsuena do, zein da? Pues venga, galdetu, mucho. Arteria garrantzitsuena korputzekoa. ¿La arteria principal? ¿La arteria principal del cuerpo? La aorta. La aorta. Eta mozten bada, zer esanik ez. Aorta. Aorta, denbora. Minutu bat eta 7 segundu. Arteriarik garrantzitsuena. Zuk aorta diozu, eta ondo, zuzena, aorta da. Oso ondo, bertxegoi euro. Nori esker, ari esker, ez da? Bueno, 60 euro. Vale. Eta bira, minutu bat eta 7 segundu. Asko falta jau handikan, madre mia. Denbora, zein da Flash Gordon izeneko superheroiaren gaitasunik handiena? Flash Gordon. Bere gaitasunik handiena, zein da? Joder, denbora uste hortxe da, bere tabernara. Flash Gordon, gaitasuna handiena. Besteen ganetu, konfiantza askorik. Gaitasuna handiena. Ni hogena gero eta horretigo jartzen, horren bintza denbora galduko du. Lo que hacía. Gordon. Niri Flash deitzen ziaten futbolien jolasten benik. Flash. Marrazki bizidunak? ¿Cómo se llama? Ez Gordon. Marrazki bizidunak. Lexakako Flash. De ciencia ficción. Bueno, uste galdera honekin zalantzak ditula. Minuto bat eta ja 50 segundu. Venga, azkar. Ciencia ficción, baina euskaraz ez dakit. Baina da bere gaitasuna zertan zen oso ona. Superheroia, zer diote? Pasa. Paso, bai, denbora.
bita mairu. A ber, galduz, zertan ari dien, zer? Zer? Superhéroe, baina zer gaitasun zuen gaitasuna, zertzen oso elastikoa, oso azkarra. Vale. Bueno, berak esako dizue. Vale. Flash Gordon nortzen Flash Gordon. Ez dakit. Ba, oso azkarra zena, orduan, bera abilizia do, superabiadura. Ai, madre. Oker, superabiadura, oso azkarra zelako. Oiz zen Flash Gordon. Bazen gizon plastikoa, Bai. luzatzeko almena, Superman, Batman, Vale, ez dakit. baina Flash Gordon zen, Marrazki ez ditu ikusten. bueno, hoi euronat, eta aurrek eta zuzu zer? Bai, baina ja hundiak. Bueno, orduan duela asko, bueno, alare, Flash Gordon eta Superman eta hauek, ez dira gaur egungo kontuak, Baina. Hau dara mazkite ja urte batzuk hor... Ja, baina ez nahi gogoratzen ja. Bueno, gero zure lagunei esan. Ados? Bega, jarra dezagun, denbora. Zein da daikiri koktelaren osagen nagusia? Daikiri. Inota berrela dituzu bada. Baina hau kamarera. Edo izango da horre... Daikiririk edo zutela daikiri, nola... ¿Cómo se prepara? Nola prepatzean? Daikiri. Un daiquiri. A ver, ustedes que habéis sido camareras de bebida. ¿Nola? Daikiri. El daiquiri. El daiquiri lleva... ¿Me diga el camarero? No saben. Ez dakile. Granadina, vodka. ¿Sabes de naranja o sabes de limón o así? ¿De qué? La masa a coco. O sea, no me acuerdo yo ahora lo que lleva el daiquiri. Depende que lleva vodka. Daikiri, esan du. ¿Está Juan? No. Está bien. Ahí no saben tampoco. Osagai nagusia, Edari nagusia. Daikiri. Eta bidena bar ekarri bat nahi bazo. Bantxe bazkaldo berria eta kafe hartu dut, baina daikiririk ez. Hartuko nuke gustora. Eta daikirik ez bada, urrankoa gola. Daikiri? Eta. Hola, ¿sabéis cómo se prepara el daiquiri? ¿Con qué? Un daiquiri. Hementxe dator, venga. A ver, bota. Ron. Venga, denbora. Bueno, 3 minutu eta 50 segundu. Bo, oraingo honetan, buelta batzuk eman dituzu bitzat. Daikiri, a ber, osagai nagusia. Daikiri koktelaren osagai nagusia, zu diozu, rondala. Txuria? Osa, ron, txurilla. Ez eozin ron, baizik eta txurilla. Eta erantzun, zuzena, oso ondo, bertzo gai euro. Venga, betxe daukazu. Zenbat ja? 1, 2, bueno, 60 euro. Eta, bueno, 3 eta 50, oain minutu bat eta 10 segundu dituzu. Eta, bueno, pare bat 3 galdera iteko, eta ondo inezkero, bertze 40 euro irabazteko aukera. Vale. Ez dago gaizki. Eta baina ez tenso? Ja, lasai, bako, mi eman buelta bat edo. Arnastu pixka bat, zio zer. Bega, jara izagon, bai? Denbora, zein izendu San Franciscoko zubi ezagunak? Zein izendu San Franciscoko zubi ezagunak? Zubiko horri bat antxe. Ni hortik San Francisco, zubi ezaguna. Ni San Franciscotik oso San Francisco. berko jaio ¿Es San Francisco? ¿Qué lleva? Irian, gero Dixonen bizi. Eso que lleva. No, San el Franciscoko puente, Euskal Etxera subilla, el punteko puente. beti hortik masatzen ginen. Eta autein lara, Dios. San Francisco. Goratzen dut orduk eta orduk Sí. zubi gorri hartan. ¿Cómo se llama? Nola? Baina izena bihartu. El... Oso zubi ezaguna. Nada, ¿no? Venga, Maite. Venga, azkar. Bino, galdoto hemen bidian, Emakume, Ez da txiko este. Jotun da araño. El puente de San Francisco, ¿sabéis cómo se llama? El Emakume, puente de San Francisco. zuek baldakizue, San Franciscoko zubiak zeizen duen. Mira, mentxe dator. ¿Sabéis cómo se llama? ¿El puente cómo se llama? Venga, korrika. Ni idea. No. Golden... A ver, Golden Glade. denbora. Bueno, galdera bat, zei jantzea, San Francisco nio galdetzeko edo? Lei, hainbeste huelta. Arato nat, bino, hemen dagoa zubera, antxe bigazte. Ja, baina ez dakile, ez di Nola ez hemengoa. dakite? Ez di hemengoa. Golden, zer esan duzu? Golden? Golden, nola esan du? Golden Gate izan daiteke? Bai, oi. Bueno, erantzun zuzena, baina Golden Gate da. San Francisco Bai. zubi oso ezaguna gorrilla eta iragarkietan askotan azaltzen dana eta
Baina da denbora kontu bat. Ze guztira zenbat denbora zenuen, Minutu bat ez da izan bat. bai, eta guztira 5 minutu. Bai. Zema pasaden, 5:04, beraz ezin dut ontzat eman. Vale. Oh. Ez da gertatzen. Venga, ekarri orduan 20 euro, Vale? ja denbora gortuta, eta, bueno, 20 euro onat, zenbat geratzen da hor? 40. 40. Eskerrik asko. 10 minututan, gustora. Oso ondo. Bintzat hankak eta Pixka luzatu pixka dituzun pixka aldatuta. bat, birikak ireki, Oso ondo. eta 40. Baina nahi izan ezkero, hau bikoizten alduzu. 40 irabazi beharrean, 80 irabazten alduzu. Eta? Proba bat inbarko zu hortako. Proba bat gain ditxu. Lortu ezkero bikoitza. Eta ez badauzu lortzen, orduan dena galduko zu. Edo horrekin gerau, zazuk erabaki, horrekin gerau. Xum, amarrategi. Ez, honekin gatzen nahi. Bai, ez du zarrizatu nahi orduan? Ez. Bueno, ba, Eskerrik zorionak. asko. 40 euro. Oso Eskerrik ondo, asko. bimuso, garri. Bueno, orain txan daikia. Vale, venga. Bueno, trago asko atera,